Epe hartan kolore urdinez estalita. Neska etzanda gaioak eta olatuak talka entzuten zeruan. Buruan, kaskoa jarrita, bossa nova entzuten ere, zeruan. Zeruan eguzkiaren dizdira, begia izte eragiten zion. Eguzkiak gorputza berotzen zion eta bere burua zuria, zuri burua. Ez du ezer behar, ura, airea, eta 25 graduko eguraldia. Biluzik egon, biluzik, biluztuta, biluzik egon. Le di nombre de su Paisai hartan zure begiak ikusten egon nintzen egun oso. Paisai hartan ez zegoen posarik. Leku grisa zegoen nire aurrean. Hori dela eta hangeratu nahi nuen. Triste negoen. Negari egiteko gogoak neukan. Baina barrezka hasi nintzen. Inoiz ezagutu dudan pertsonarik onenarekin egoteak horrelako gauzak esateko gogoak ematen dizkit. Maitatzen erakutsi didazu, amesten, eta nor naizen jakitera lagun oso. Aima, nire printzea. Baina hemen ez dago printzesari. Beste printzipe bat baizik. Ibiltzen hasi nintzen. Zuaitzaren itzaletik atera eta menditik jaisten hasi nintzen. Ez nahi inorantz. Etxera, pentsatu nuen. Baina non dago nire etxea. Agian, nire etxea, zuaitz triste hau da. Ai, Qué susto. Barkatu. Eskolita. Eskerrik asko. Paisai hartan sekulako zaporeak dastatzen dituen. Ez dakizu non dagoen, ez. Pista bat emango dizut. Zuria da, azukre baino zuriagoa. Baita berdea, sagar freskoak bezala. Baita la rosa, hodi askoren modukoak. Bai, paisauak magiko da, nahi dituzun janariak aurkitu dituzu. Handiak, txikiak, arraroak, betikoak. Paisai hartan
Logazulo dizdiratzu bat ikusi dezaket. Dizdiratzua da ere bere harria, zilarrez eginda nongo beltz bezala. Sakontasunean murgiltzen naiz, eta hor nago, uretan. Ura hotz egon arren, eguzki epeila sentitzen dut azalean. Buruak gorantz mugitzen, eta nire begiek ezin dute sinaitzen. Marmoka txuri, distiratzua eta erraldoia. Lasai dago, eguzki asko sartzen ere. Hau da hau lasaitasuna, biok desagertu nahi gara.